Era, edo gure etxeetan zer da jartzen dugun elikagaia bertakoa? Guzti horretaz hitz egiteko erreportaje interesgarri bat ekartzen dizuegu. Noski beti bezala, gogo eta interesgarriz osatutako solasaldi bat eta bukatzeko Koldo Garziaren errezeta ezin hobeago bat. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Ari denian isten dira betazalak ta izandako ametsura ezote zan erreala bizi ginen beiratue poliki baino presaka gauak ilundu baino zeinek ez du nahi zaratu. Dena lur, dena bizitza, dena mina, dena poza, dena ur, dena desditxa. Bizi ginen beiratu begiak lurrean zurrun, gauak ilundu baino lehen, zeinek nahi du desagertu. Dena amets bat izan dela, inork ez daki. Ta esnatzen ari garela beste batera. Bitarte hontan itxura eiten segi. Kaixo, Neritz Furiak naiz eta jarraian ikusiko duzuen bideoklipeko kantua Ia deitzen da. Emadan diskoan kaleratu nuen Junko kantuaren bertsio zaratatsu eta euskaratua da. Eta oraingoan nirekin batera aritu dira gitarran Pascal Irigoyen, gitarran ere bai Mono Irazi eta baterian Rotaldeko Uso, beraz ea gustoko duzuen eta badakizue bizi musika saioari ez utzik egin.
Bueno, kaixo Peña, gudantza taldea gara. Eskerrik asko bizi musika saioari gurekin kontatzeagatik. Hemen gaituzue gure azken singela aurkezten, 7 bala izenekoa, Lider Nandoren kolaborazioarekin. Eta bueno, zer esan, zerbait falta da esateko. Hori, eskerrik asko Amaika Telebistako ikusle guztiei, eta badakizue, bizi musika. Nola esan, egin dezakegu, iria lokatzen denean. Itzaletan ikusten gara gehiegi, baina gaur ez dakit zer egin. Mugitzen zaren inguru usteletatik, deseroso sentitzen naiz ni. Ezin dizut idatzi oraindik ez dut erantzun, ta zu guzti argi duzu. Autoa eta pistola lortu dituzu, aukera ezin dugu galdu. Mila baldintzen menpe bizi zara zu, zure beldurren esklabu. Polizia atzetik badatorkigu, arren atzera ezarditu. Ez gara bonitek klai, baina izango gara gai, batuak batu gaitu. Ere baikun errekai, esan zenidan noizbait, ta orain ez zaitut entzun. Nola esan, egin dezakegu, iria lokatzen denean. Zer esan, egin dezakegu, 7 bala ditu koikoan. Nigandik iesean nabilela, aurkitzen zaitut bidean. Bideokerrean bekatutik 3 minutura, hor zara gaua estutzen denean. Ez gara bonitek klai, baina izango gara gai, batuak batu gaitu. Behingoz onartuko dute garena, kometa bat, argizpi bat itxuen artean gara. Nola esan, egin dezakegu, iria lokatzen denean. Zer esan, egin dezakegu, 7 bala ditu koikoan. Egin dezakegu, egin dezakegu. Egin dezakegu, 7 bala ditu koikoan. Kaixo, Iker naiz, STR taldekoa. Bueno, galdu ez baduzu gure single berria gabiz aurkezten, eta gonbidatzen zaituztet bizi musika saioa ikustera Amaika Telebistan, bertan ikusi ahal izango zuen gure bideoklipa. Eta besterik gabe, espero dut zuen gustokoa izatea. Aio. Mina urdinegi irentziz, pasa izan ditu. Egunak zuet zaudenetik, enaiz oitu faltan zaitut. Ahulez jantzen naute berriz, dena bortitzeki. Denbora galtze utxonetan, eskatu nahi, ziaberdintzat, kezkabarik, biluzten hasita nahi. Zertarako pauso bat atzera, denen ahotan zuzbetizu, zugabetzeko zer aukeran, sekula enukela zer lortu. Zertarako pauso bat atzera, sekula enukela zer lortu.
zaren dantzatzean ez da euriak guztini Kanola aukeratu ez banitun aukerak iesi ibiltzeko ustu behar duzu irtera Egin zenun baina nik hemenir jarraitzen dut Ahaztu orain arte entzun duzuna zea Zein ez dantzatu nahi duzuna moztu Daramazun arrotasuna Gara izabiltza galdu ez baduzu zure nortasuna Denek esaten zidaten da mutuko nintzela ni ez maitatzearren Da orain ez dut besterik egiten Ni ez izateak izorratuko ninduke Ahaztu orain arte entzun duzuna zea Zein ez dantzatu nahi duzuna moztu Daramazun arrotasuna Gara izabiltza galdu ez baduzu Ahaztu orain arte entzun duzuna zea Zein ez dantzatu nahi duzuna moztu Daramazun arrotasuna Gara izabiltza galdu ez baduzu zure nortasuna Bueno, Gutxope gara eta gure abesti berria edo bideoklip berria aurkezten gabiltza urrunean. Apur bate izenburuak esaten duen bezala, gure ez dakit gauzak, pertsonak edo dan ezalakoa urrunean dagoenean, faltan botatzen duzunean, horreri buruz doa kanta. Eta, bueno, espero gustoka izatea eta bideoa eta bestia gozatzea.
Kaixo, gintzana izan izekue, eta hau da Metal gure lehenengo bideoklipe. Untxa eta deun CD berrikue, zuloan. Ezpadakiko Juanjo naiz, eta hau lertu arte da, bizi musika. Bizi
eskatzen badaki, denok hemen bera pozik, harima zalta ez darri, gure itzala bere pizgarri. Atalontan, bertako laborantzaz, bertako elikagai ekoizpenaz arituko gara. Kilometro zero kontzeptuak oso ezagunak dira, bertatik bertara. Baina zein da bertako laborarien egoera? Edo gure etxeetan zer da jartzen dugun elikagaia? Bertakoa? Guzti horretaz, hitz egiteko, erreportaje interesgarri bat ekartzen dizuegu. Noski beti bezala, gogo eta interesgarriz osatutako solasaldi bat, eta bukatzeko Koldo Garziaren errezeta ezin hobeago bat. Beraz, badakizue ongi etorri, denon topaleku den geltoki honetara. Ikastoleen elkarteak joan den astean iragarri zuen Koldo Tellituk elkarteko lehendakari lanak utziko zituela 14 urteko ibilbidearen ostean. Atzo, Artezkaritza Kontseilua bildu zen eta bertan erabaki zuten nork hartuko duen lekukoa. Nekane Artola izango da aurrerantzean ikastolen elkarteko lehendakaria. Artola Lezokoa da eta 1975ean jaio zen. Ikastolen elkarteko lehendakari lanak hartu aurretik, Kilometroak kultur erakundeko lehendakaria eta ikastolen elkarteko lehendakari ordea izan da. Arratsaldeon, zaharren egoitzetako egoerak kezka handiak eragin zituen COVID-19aren pandemian. Gaitza bereziki erasokorra izan zen adinekoekin eta haren ondorioak larriak izan ziren egoitzetan. Hegoaldeko zaharetxeetan gutxienez 1.800 egoiliar hil zituen 2020ko martxoaren batetik 2023ko irailaren 11 bitartean. Bakarrik hil behar izan zuten askok eta egoiliar ia denek hilabeteak egin zituzten bakartuta. Gaur, Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiken sailburu Nerea Melgosak zaharetxeak arautzeko dekretua birmoldatzeko agindua onartu du. Egin duten testuan badira aldaketak. Zaharetxeetako moduluek esaterako gehienez ere 25 egoiliarrekoak izan beharko dute eta harta zuzena ematen duten langileen ratioa 15 handituko da. Eta lan gatazketan Michelin enpresako zuzendaritzak lan hitzarmena negoziatzeko bilera deitu du. Astearte honetan, Gasteizko lantegiko sindikatuak eta zuzendaritza Burgosen bildu dira berriro hitzarmen hori negoziatzeko. Astelehenean Gasteizen 4. greba eguna egin zuten langileek, era berean Espainiar estatuko lantegi guztietan greba eguna egin zuten. Azken proposamena baztertu ondoren sindikatuek negoziatzeko prestutasuna iragarri dute, ordea zuzendaritzak prozesua blokeatzen badu, aurreikusita daude beste 2 greba egun, ekainaren 19 eta 20. Eta politikan, Nafarroan geroz eta gutxiago falta da gobernuen osaketarako. Leire Martínez. Hortziralean osatuko da Nafarroko parlamentua eta hauteskundeak izan zirenetik negoziaketa betean jarraitzen dute alderdiek. Negoziaketa txandaren 2. bueltan berriz gaur PSN EH Bildurekin bilduko da, baina PSNren arabera
protokolozko bilera izanen da gaurkoa. Iruñeko udalari dagokionez, larun batean eratuko da, eta Nafarroako parlamentuaren antza izanen du. PSNek betoa mantentzen dio EH Bilduri eta Joseba Siron atzo prentsaurreko batean adierazi zuen akordiorik lortzen ez badute eskuinak gobernatuko duela berriz Iruñean. Gogora dezagun EH Bildu izan dela indar aurrerakoien artean bozka gehien lortu dituen alderdia, 130% bozkekin. Eta naiz eta orain arte elkarrekin lan egin duten, PSNek ez du haiekin taldea osatu nahi. Printzipio demokratikoa errespeta dezan eskatu zuen atzo beraz Joseba Asironek. A nuestro entender, existe solo una posibilidad real de que el día 17 exista un gobierno progresista en Pamplona, en Iruña, y pasa por abandonar cualquier tipo de veto y abrir una negociación sobre la composición y el funcionamiento del futuro gobierno municipal. Gaurkoan ere Nafarroatik mugitu gabe EH Bildu PSN-rekin bildu da. Laura Aznalek esan du EH Bildu Nafarroako parlamentuko 3. indar politikoa dela eta Nafarroako lehen indar municipalista. Eskuinaren zarata haratago hitz egiteko eta adosteko prest daudela ere berretsi du. Entzun. Horregatik, eskuinaren zarataz haratago hitz egiteko eta adosteko gure prestutasuna berresten dugu gaur ere. Era berean, Txibiteri Nafarroko gobernuaren lidergoa dagokion bezala, PSN lehen indar aurrerakoia delako, Joseba Asironi dagokio Iruñeko udalaren gobernua lideratzea. Eta bukatzeko, guretzat lehentasunezkoak dira edukiak. Herritarren eskubideak eta ongizatea, zerbitzu publikoen defentsa, Nafar guztion ongiaren defentsa, gutxi batzuen privilegioen gainetik. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ekonomia espero baino gehiago haziko da urte amaierarako. Eusko Jaurlaritzak hazkunde aurreikuspena berrikusi du eta uste du igoera 10% gehiagokoa izango dela barne produktu gordinaren 1,6%. Gainera, gobernuak iritzi dio ekonomiak hobera egingo duelako aurreikuspenek lan merkatua auspotuko dutela. Gobernu Kontseiluak gaur onartu ditu 2024ko Euskadiko aurrekontuen gidalerroak. Hain zuzen, legegintzaldi honetako azken aurrekontua izango da honako hau. Horrela, Euskal kontuen planteamendu estrategikoak susperraldi ekonomikoa sendotzea du helburu. Pandemiaren eta munduko ziurgabetasunen ondoren, garapen ekonomiko jasangarria eta kalitatezko enplegua bermatzeko, herritarren ongizatea eta bizi kalitatea ziurtatzen duten politika sozial sendoekin batera erronka demografikoari aurre eginez eta gazteriaren aldeko apostua eginez. Eta Nafarroa oinez jaialdiko kantua eta bideoklipa gaur aurkeztu dute, Etxarri Aranatzen izango da urriaren 8. Mezua garbia da, bai? Nafarroa osoan euskara ofiziala izan nahi dugu, eta letran ageri den bai eta ez jokoarekin Nafarroaren zonifikazioa eta banaketa salatu nahi dira. Doinu dantzagarriak dira, niretzat oso Joseba Tapia ere da, entzun dut oso atzetik, nahiz eta berak esabestu, bai arregloak eta bai melodiak sortzeko era oso bereizgarriak dira guretzat. Egia da, entzute duzula bitan eta esatzen zaizula barbaraino eta nahiz eta ez gogoratu letra osoaz, estribilloa oso joko polita iruditzen zait eta hori iruditzen zait kriston abestia behar. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Nekane Artola izango da ikastolen elkarteko lehendakaria. Lehendakaria ez ezik, lehendakari ordea eta idazkaria ere aldatuko dituzte. Erik Etxart eta Unai Mendizabal izango dira urrenez urren. Kargu guztiak trantsiziozkoak izango dira. 2024ko ekainean erabakiko dituzte behin betikoak.
Eta zaharetxeetan langileen ratio ehuneko 15 handitzeko dekretua ondu du Jaurlaritzak. COVID-19 izurriak ondorio gaiztoak izan zituen egoitzetan eta hilabete haietan ikusitako gabeziak aintzat hartuta arlo arautzeko dekretu berri bat proposatu dute. Ratio igoera izango da harta zuzena ematen duten langileetan eta zaharretxeetako moduluek izan beharko dute gehienez 25 egoiliarrentzat. Aldaketak egingo ditu Jaurlaritzak zahar egoitzetan. Pandemiak agerian utzitako egoera kritikoaren ondorioz, senideek eta langileek behin eta berriz egindako aldarrikapenen ondoren lakoak egoitzei buruzko beste dekretu bat iragarri du. Dekretuaren arabera, 150 egoiliar egongo dira gehienez egoitza bakoitzean. Laguntza plan personalizatuak bultzatuko dira, zuzeneko arretako langileen ratioak 1,5 handituko dira, eta gelak handiagoak izango dira besteak beste. Dekretuak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 450 egoitzari eragingo die eta 6 urte izango dituzte erreforma horiek egiteko. Erresidentziak 3 urtean behin ebaluatuko dira modu integralean. Hala ere, dekretuak bereizketa egiten du oraindik eraiki gabe daudenen eta egun zabelik daudenen zentroen artean. Edonolare testua 2021 hasi zen parte hartze publikoko prozesu baten ondoren sortu da. Erabiltzailei, familiei, profesionalei eta sindikatuei zuzenduta besteak beste. Baina aurretik pandemiak areagotu eta kalera atera zuen egoiliarren, senideen eta langileen ezinegona. Arreta tamalgarri zein horreagatik. Izan ere, Jaurlaritzaren txosten batek egiaztatu zuen langile gutxiago zeuden zentroetan egoiliar gehiago hil zirela. Sektoreko langileek greba indartsuak egin dituzte azken urteotan herrialde guztietan, eta lan baldintza eta arreta hobeak eskatu dituzte. Eta horien ondorioa izan dira lanitunak berritzea batetik eta aipatutako dekretu berria bestetik. Eta lan gatazkekin jarraiki, Osakidetzako garbiketa langile azpikontratatuek greba mugagabean jarraitzen dute. Duela 2 hilabete baino gehiago lanuzte abiatu zuten hitzarmena betetzea eskatzeko, hau da, Osakidetzako lan baldintzekin homologatzeko, entzun. Osakidetzak garbiketarako azpikontratatzen dituen beharginek greba mugagabean jarraitzen dute. Duela 2 hilabete baino gehiago lanuzte abiatu zuten hitzarmena betetzea eskatzeko. Hau da, euren baldintzak Osakidetzako lan baldintzekin homologatzeko. Lan baldintzak Osakidetzako langileekin homologatzea helburu duten ituna lortu nahi dute. Izan ere, salatzen dutenez, baldintza horiek adostu zituzten sindikatuek, enpresarekin eta Osakidetzarekin. Baina orain Osakidetzako zuzendaritza homologazio printzipio hori hausten ari dela diote. Bien bitartean, Osakidetzaren hitzetan ez dagokio berari berea ez den pertsonalaren lan baldintzak negoziatzea. Eta adierazpen horien aurrean, langileek kritikatzen dutenez, Osakidetzako zuzendaritzak ez di erantzunik ematen, beste alde batera begiratzen du, eskuak garbitzen ditu eta langilei ez die jaramonik egiten. Sindikatuek azaltzen dutenez, langileak enpresek kontratatu arren, Osakidetzak du ardura hitzarmena betetzen dela bermatzeko, berak ere adostu zuelako hasierako dokumentu hori. Asunción Klinikako langileek 24 orduko kanpaldia egin dute Tolosako Trianguloa plazan. 2021etik geldituta dute lan hitzarmena eta protestarekin astean 35 orduz lan egitea galde egin dute eta soldatak KPIaren arabera igotzea. 100 langile inguruk parte hartu dute txandaka.
eta Michelin enpresako zuzendaritzak lan hitzarmena negoziatzeko bilera deitu du. Astearte honetan, Gasteizko lantegiko sindikatuak eta zuzendaritza Burgosen bildu dira berriro hitzarmena negoziatzeko. Astelehenean, Gasteizen 4. greba eguna egin zuten langileek eta era berean Espainiar estatuko lantegi guztietan greba eguna egin zuten. Azken proposamena baztertu ondoren, sindikatuek negoziatzeko prestutasuna iragarri dute. Astelehen honetan Gasteizko lantegiko langileek 4. greba eguna egin zuten. Lanuzteek 185ko jarraipena izan zuten. Gauzak horrela, ELA, LAB, PSK eta CGT sindikatuek hasieran deitutako greba, orain ere Comisiones Obreras UGT, CESIF eta CCM sindikatuek babesten dute. Zuzendaritzak egindako azken proposamena baztertu zuten soldata igoerak ez zuelako KPIa kontuan hartzen, baizik eta enpresaren emaitzei lotutako beste aldagai bat. Gainera horrekin batera sindikatuek eskatzen dute lanaldia murriztea eta enpresaren soldata eskala bikoitzak kentzea. Zuzendaritzak aste arte honetarako lan hitzarmena negoziatzeko deia egin du Burgosen goizeko 11etan. Bilera horren ostean sindikatuek erabaki beharko dute grebarekin zer egin. Momentuz negoziazioak aurrera egiten ez badu aurreikusita daude 2 greba egun gehiago, hilaren 19 eta 20 hain zuzen ere. 4 greba egunetan oso jarraipen ona izan dugu eta indarrarekin goaz. Ia ber enpresak zer egiten duen, baina ez dakigu zer egingo duen, zer esango digun. Pasaden ostiralean ezetza hemen genion eta orain ia ber zer esaten digun. Bestalde, Lasarte Oriako Michelineko lantegiko langileak euren kabuz negoziatzen ari dira. 4 greba egun egin zituzten pasaden astean, ekainaren 2tik 5era. Zuzendaritzaren azken proposamenari uko egin ondoren. Lan gatazkekin jarraiki egun 20.000 pertsonak baino gehiago osatzen dute Bizkaiko ostalaritza sektorea. Hain zuzen, 3 azpisektoretako langileak dira. Jatetxe eta tabernak, hotelak eta ospitaleak eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak. Azken 3 hamarkadetan ostalaritza sektoreko lan hitzarmena sinatzea lortu dute, baina azken urteotan akordioa berritzeko prozesuan blokeatuta daude sektorea osatzen duten langileak, sindikatuak eta patronala. Gauzak horrela sindikatuek salatu dute pandemia hasi zenetik egoera aldatu den arren ez dela lan hitzarmenik berritu. Greba egun gehiago Bizkaiko ostalaritzan, ekainaren 29an eta 30an egun osoko lan ustera ditu dute sindikatuek lan hitzarmena berritu ezean. 20.000 langile baino gehiago osatzen dute Bizkaiko ostalaritza sektorea. 3 azpisektoretako langileak dira, jatetxe eta tabernak, hotelak eta ospitaleak eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak. Egun, lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute sindikatuek. Izan ere, 2020tik ituna berritu barik dago eta hori derata, 3 urte baino gehiago daramate soldata igoera barik besteak beste. Sindikatuak eta patronalak otsailaren 6an bildu ziren azkenekoz, horiek horrela sindikatuek salatu dute patronalak ez duela asmorik konponbide bat topatzeko. Hala, hilaren 29an eta 30an grebara deitu dute ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek, eta hilabete hasieran ez bezala egun osoko grebak izango dira. Frantziako oturra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan alegia. Atzo amaitu zituzten hezkuntza lege proiektuaren inguruan ekarpenak egiteko bilerak. Besteak beste, EIZE Sare Publikoko Zuzendaritza Elkarten Federazioak eta Save the Childrenek hartu zuten parte atzoko saioan. Azken urteetan ematen ari den eskola publikoaren alduntzean sakondu nahi dugu. Behin eta berriz aldarrikatu izan dugu, hezkuntza sistemaren ardatza izan nahiak. Behartzen gaitu konpromiso hori hartzera, ariketa autoexigente baten bidez. Barne dinamikai begirako exigentzia maila hori bera, bilatzen dugu kanpoan ere. Los suficientes instrumentos para que los objetivos que plantea la ley realmente se traduzcan de manera efectiva. Es importante que haya intenciones, pero también es importante que haya medidas. Bi hizkuntza ofizial, euskera eta gaztelania,
eta euskera propioa ere badituela. Argitu behar da, bi ofizial eta bat propia dugula. Eta euskara ez da bermatzen 10-tik 3 lanpostutan. Udalerri Euskaldunen mankomunitateak ikerketa batean azaldu du egoera. Udalerri Euskaldunetan ere, osasun zentroetan sarri langile euskaldunak ez daude bermatuta. Udalen eta udalerrien euskalduntzea, euskaliztun komunitatearen ahalduntza eta sentsibilizazioa, eta udalerri euskaldunen zaintza eta garapena. 3 horiei behar bezala erantzutea, estrategikoa da UEMarentzat, udalerri euskaldunek aurrera egingo badute eta arnasguneak bizirik mantenduko baditugu. Eta atzo Donostiako Kontxako badian 14 metroko jate bat ondoratu zen dagoeneko eraman dute konpontzera. Jada ez du hidrokarburorik isurtzen eta bandera berdea jarri da berriro ere Kontxan eta Ondarretan. Donostiako Kontxan eta Ondarretan bandera berdea jarri da berriro. Astelenean 14 metroko luzera duen jate bat ondoratu zen Kontxako badian. Barruan ez zegoen inor. Larrialdi zerbitzuak jatera iritsi zirenean hau bere itxita zegoen eta horbide bat zuen. Arratsaldean ur gainera ateratzea lortu zuten. Zehaztasunik ez, badirudi hori, zegoen itsasontzi batek ur sarrera bat izan zuen eta urperatu egin zen. Ondorioz udalak Kontxako hondartzan bandera gorria eta Ondarretako hondartzan horia jartzea erabaki zuen, badian ondoratutako jatearen hidrokarburo isuriagatik. Adirazi zutenez, hidrokarburoak isuri zituen jateak Santa Clara irlati gertu. Bainatzeko guneak ez zuen eraginik izan, baina usain handia zegoelarik etzen gomendagarria bainatzea. Eta gero barruan deposituan zuen fuedak eskape bat izan du, horrek eragin zuen atzo Kontxako hondartza itxi behar izatea. Astearte goizean Hondarribiko portura eraman dute jatea konpontzera, eta badian egin dituzten ikuskapenek erakutsi dute bainurako egoera egokia dela berriro. Hondarribira eraman dute jada, eta azken urraren kalitatearen analiziek eman duten emaitza ikusita ona izan da, eta bandera berdea dago, jadanik Kontxan. Orain xehetasun gehiagorekin aztertu beharko dute zer den gertatu dena. Momentuz behintzat bandera berdea dute jada Donostiako bainuzaleek. Eta Bilbon udalak kaleak berritzeko hirigintza planak gauzatu ditu. Hori bai, ekologisten arabera udalak ez ditu kontuan hartu zuhaitz osasuntzuen eta helduen mantentze lanak eta kontserbazioa. Nabarmendu dutenez, zuhaitz helduek funtsezko funtzioa betetzen dute hirietako bizitza bermatzeko. Bilboko hainbat kale eta auzotan hala nola Deustun, Santutxun, Txurdinagan, Indautxun edo Basurtun zuhaitzak mozten ari dira, kaleak berritu eta hirigintza planak gauzatuz. Udalak Twitter sare sozialean duen kontu ofizialaren bidez adierazi duenez, Agirre lehendakariaren etorbidean zuhaitze aldatzen ari dira kalea berritzeko lanak aprobetxatuz. Gaineratu du egoera txarrean zeudela, sustraiak batez ere, beraz segurtasun arrazoi bat dela. Hala ere erakunde ekologistak zalantzan jarri du kale horretan zeuden zuhaitz guztiak gaixo daudela, eta gaineratu du orain ezinezkoa izango litzatekela hau egiaztatzea, eta mozketa honek gehiago erantzuten diola kalea berritzari zuhaitzen osasunari baino. Ekologisten arabera zuhaitz osasuntxuen eta helduen mantentze lanak eta kontserbazioa kontuan hartu gabe moztu dituzte. Hain justu lehendakari Agirre kalean Deustu auzoan 128 zuhaitz moztearen berri eman dute.
Zuaitzi gabeko itorbidearen irudi txundigarriek inguruko bizilagunak asaldatu dituzte, eta elkarretaratze egin dute zuaitz mozketa horien aurka. Urteetan espaloiei itzala eta edertasun eman dietela argudiatuta. Udalak euren egitasmoak berrazter ditzan eskatu dute, espezie autoktonoen landaketa sustatzeko eta kaleak berritzeko edo egokitzeko planetan zuaitzen presentzia nabarmena duten eremuak jartzeko. Eremu bakoitzeko beharretara ondoen egokitzen den espezie autoktonoa bilatuz. Eta kulturarloan, ostegunean hasiko da azken arrok jaialdiaren 21. edizioa Gasteizen. Iggy Pop, The Pretenders, Lucinda eta El Drogas izango dira oholtzan besteak beste. Lerro artean irakurtzen dena ez da bai da esan gabe gelditzen dena zer da gabezi hori espada dena ez dudana zidatzi du. Eta Araban ere dagoeneko jakina da nortzuk jasoko dituzten 2022ko urrezko Zeledonen sariak. Gorka Ortiz de Urbina, gaur egungo Zeledon, eta Elisa Rueda poeta hain zuzen ere. Sarituek Teatro Principal antzokian jasoko dute saria irailean. No sé, a mí me parece tanto que no, jamás había pensado que pudiera ser. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Neiderren betidanik abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian dituzuela eskuragarri. Gero arte.
Ideak topatzeko, zama gehiago materiala ondo lotzeko eta kokapenak lortzeko, eta nahikoa zama handia izan zuten proiektua grabatzeko. Naiz eta agian bidea azten erraza izan, zama sortu berri da. Baina ibilbidea norakoa izan den, hobeto azalduko digute taldekideek, beraz hobeto azaltzeko ongi etorri eta arratsaldeon Luis Michelena eta Zikido Berti. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zama handia izan da, zama sortzea. Bai, azkenean proiektu potolua izan da, antolakuntza aldetik bai zama asko suposatu duna, eta zama agradablia izan den arren, zama izan da. Bueno, aipatuet irailean hasi zela proiektua, baina, utziko didazu momentu batez Luisei galdetzen hauzegi, nik badakit Luis zurea izan zela ideia nagusia ez da. Nola sortu zen proiektua? Bueno, egia da, oen dela 2 urte, ja laburmetraia batitako asmua genekala, eta bertan bera gelditu zen hasierako ideia hori. Eta aurreko udaran, etxian nintzela telesail bat ikusten, zen Albert Einsteinen biografia bat, National Geographicena, eta bertan, zerbait ikusi nun, barrua ikutuztiana guztiz, eta esan nun, gai hau ze interesgarria, eta azkenean ikusten dugun guztia gure ikuspuntutik ikusten dugunez, esan nun, nik hau nire ikuspuntutik kontatu nahi dut. Eta alaxe, elkartu nintzen Markel Zuluaga eta Izar Orretegin, aurreko laburmetraia hortan murgilduta ibilizilako, eta berekin hasi ginen ideia hau proiektatzen, eta nolazpate nola ingo genuen eta gidoian sorreran murgiltzen. Eta, gidoi hori 3 pertsonen artean idatzia izan da. Erresa izan da 3 pertsonen ideiak ondo ulertu eta, komunikazio hori egotea. Bai egia da, hasierako ideia hori nahiko argi helarazin hilela 2 kidiei, eta orduan denak horren alde arrauniten genuen, ez? Eta noizbenka bai eontziela debatetxuak, ez? Ila zertzen egokiago, bata edo bestia, ez? Sortze prozesutan gertatzen dena. Binon oso komunikazioan auki dugu 3 artean, eta berdinketa ze honean 3 izan da beti zion hor baten bat desenpatatzeko. Así que ongi moldatu gea, bai. Eta, pixkanaka hasi zineten gidoia idazten, baina hemen taldekide asko bildu behar izan zenituzten, eta batzuetan ez da erraza izaten kontaktuak egitea. Nola joan zen taldea sortzen? Zuk hasieran oso ongi esan zuen bezala, ez da erresa baliabideak eta ontarako prest daun jendia aurkitzia, eta hain zuzene, elkartu dugu taldia inguruko jendian bitartez, ez? Nik ezagutzen dut hemen argiztapena egiten duna, beste bat argazkia egiten duna, kamera, interpretazio zuzendaria aztegi hemen albuan, eta hola bazkenean taldia eratzen joan ginen poliki. Zure gana, suposatzen dut ez, Luis iritsi zela zuri proposamena botatzera, nola iritsi zen zure gana proposamena? Bueno, garai hartan Luis eta Bilok, orain ere lanean jarraitzen dugu elkarrekin, baina biok antzerki mundutik gatoz, eta garai hartan elkarrekin tablaratze bat prestatzen ari ginen Bilbo aldetik, eta alaxe arratsalde batian proposau zidan zama proiektuaren parte izateko, eta ni eskertu besteik ez dakat iteko. Bai, egia esan Zigik kamera aurrean esperientzia handia daka, eta azken urtean master bat intzun kamera aurreko interpretazioana, eta ni beti izan azenez antzerkiko aktoria, bai bernula zama bezalako ez, Zigi bezalako pertsona bat albuan laguntzeko, eta egia esan pentsatu nun beregan eta hoixen. Atzo egon ginen hitz egiten interpretazio zuzendariez eta intimitate laguntzaiez. Aipatu ez bezala, Luis, zu antzerkean hasi zinen, eta proiektu honetan kamera aurrean jartzea iritzizea. Beharrezkoa zen ez da Zigiren paperagian. Oso beharrezkoa. Beak jakingo du egia esan zenbat lan eman dioten, ni behintzat oso gustoa egon dunaz, gozada bat izan da Zigi eukitzia, konfiantza absolutuan ekan esaten zeanean, eta eskerrak besteik izan dizkiot eman Zigiri, hemen txen. Nola prestatzen da pertsona bat inoiz kamera aurrean ez dena jarri, eta nola lagundu diezaiok ezuzuk? Nik
nola talde lana izan da nau, niretzako lehenengo gauzatzen jakitea taldeak eta zuzendariak zein zen aurrera eraman nahi zuen ideia, ezta? Jakiteko gero ere aktorea non kolokatu edo non jarri hasteko pertsonaia sortzen, aurrera eraman nahi den ideia hori komuna edo imaginario berdina sortzen. Orduan, niretzako aktoreak behar duen lehenengo gauza da lasaitasuna. Eta kamera aurrean ez izkutatzea edo beldurrez izatea eta askatasun osoz argitaratzea edo agertzea. Bueno, hemen gabiltza prozesuan inguruan hitz egiten, baino kontatu beharko diguzu agian pixka bat laburmetraiak ze kontatzen duen, ez? Animatzen zea? Bai, bueno, nik gainera hori izan zen niri atentzio gehien deitu zidana, bazkenean izenburuak dioen bezala zamaren inguruan doa edo egunerokotasuneko zamen inguruan. Gure bizitzan nahi gabe askotan obsesionatzen gara edo momentu hortan garrantzi handien hartzen duen zerbaiten inguruan gure bizitzan eta nola nahi gabe benetan garrantzia duen horrei ez diogun atentzioa ematen edo baztertuta uzten dugun eta pixka bat hori jartzen du balantzan edo ikustarazten du gure lanak. Bai, hain zuzen Xabin historia kontatzen du, laburmetraia honek, eta Xabi da musikari bat, kontserbatorioko frogak prestatzen ari dena, eta 60 egunetan burubelarri jarriko da, organua ongi tokata eta fuga pieza oso ondo jotzeko, eta ikusiko da pieza ondo jotzea edo ondo jotze bide hortan ze gauza guztan ditun atzian. Eta, por cierto, June, oso polilla, ziran nintzun sarrera, asako gustatu dit, argi utzi baita. Zozten naiz. Bai hori, aipatu berri dezu ez, organoak paper handia du, eta esan daiteke agian beste protagonista bat bihurtu dela organoa lan honetan. Nola iristen da organoa sartzea proiektu honetan? Bueno, ni organista naz, 7 urtetatik handamaki dit organoa jotzen, egia da ez profesionalki, beti musika eskolatikan eta jo izan dudala, ez naiz meza bat jotzea iritsi, eta bai irutzen zaitela dela imaginario oso berezti bat, ez? Jendeai etzaiona oso gertuko aiten, eliza, organua, eta laburmetraia honetan nahi nun pixka bat eukitzia organuan izaera hoi, ze azkenean organua da hori bai, eliza baten barruan, toki itxi bat, ez? Azkenean Xabi hor dago, bere buruan entzerratua, organua bezain besteko horruak iteizkilo buruak, baina hor entzerratua, ez du, ez da elizatik ateratzen bere, ez da bere burutik ateratzen, ez? Eta, sarreran aipatu ez, batzuetan ere zaila izaten dela kokapenak, grabazioetarako kokapenak lortzea, nola grabatu duzu hau, ze organo bat grabatzeko tokia behar da? Oihartzunen justu grabatu nahiko genuen, herriko organoa bertan egonta, binon, landetxe aretu aintziguten antzoki berria, marabillosoa, oso pozik gaude, herritar denak. Binon, obrak iten aiztila, justo, elizan euntalako artesi aterazten, arrakala aterazten. Aiba. Bai, flipas. Eta, orduan, klaro, organuak berez garrantzia handia duz, bere garaian Pariseko eliza batian Agustila aberre, nik uste dutola dela, sinistu nazute. Ematen dune... Bale, oida, guk egingo dugu, bai, ontzat emango dugu dena, eta, bale. Osea, que oihartzungo organoa Paristik dator. Paristik datorren organoan naiz nik. Bai. Eta hain zuzen, orduan, ez genuen grabatu izan oihartzungo elizan, ze organua erretiratua dago. Eta orduan, ondoko herrian, horreta jun berri izan genuen, lastima hondi jakin. Behar izan, Jesus. Marka behar du. Enbeste urtean egongo zen organoan inork mugitu ere egin gabe, behin okurrituko norbait, horrelako zerbaiterako erabiltzea. Tira, horrela izaten dira gauzak. Hori ja, hola da. Eta, egia esan oso eskertuta gaude, horretako elizan utzi zigutelako aukera
organoa jotzeko, eta hortxe bilega baitare bi egunetan zehar. Eta beste kokapen batzuk ere ikusi daitezke filmean, ez da, zeri? Bai, bueno, egun askotan egon ginen Donostin, ere, hango pixu batean, bueno, Luisei esker ere lortu genuen bertako pixua, eta egon ginen denok sartuta, alde batera eta bestera, eta, bueno, kaletan zehar ere grabatu behar izan dugu egunen batean edo beste, eta bateip bat Oiartzunen bertan. Bertako inguru ezberdinetan, eta... Ibarrain parkian, Zarren Egoitzan... Zarren Egoitzan ere egia da. Eixen. Aizue Gorkak argitu digu, Pena ematen diona ez da, ondo gaudela. Pena ematen diona da, hain justu aurreko elkarrizketan Ainararekin hitz egin dugunean korner jaialdia aipatu dukula, eta ezin duela korner jaialdiko larun bateko ekitaldira joan, eta horregatik pena esaten zen. Lasaiago geratzen gara, Gorka, eskerrik asko. Eta azpian ze jarri duen, Madalenetara bai. Sandonik, hau honek, diei bule baino beto ezagutzen ditu honek Euskal Herriko festak. Ondo egiten dezu Gorka, ondo egiten. Haupa, Gorka. Bueno, aipatu ditugu bai kokapenak, topatu zenuten taldea, eta grabazio astea, bueno, aste batean grabatu dugu zenuten filma, ez da? Nolakoak izan ziren prestaketa egunak aurretik eta astea bera? Eromena. Baina, bueno, nik uste batez ere preprodukzioan ongi lotu zuten ordutegi guztia, Luisek eta orduan erresa izan zen gero burutzea, eta, bueno, naiz eta batzutan korapilatzen diren grabaketak eta hori nahiko fideltasunez jarraitu genituen ordutegiak eta planteatu ziren kokapenak, eta, bueno, adaptatuz, ez da, baina, bueno, grabaketa ondo. Aurretik antzegoen lan guztiagatik. Eta, bueno, grabazioak iritsi ziren, Luis nora eramaten da zuzendari, gidoilari, produktore eta aktore dena ondo uztartzea, erraza da zuzendari lan hori alde batera uztea aktore lanetan ari berdenean. Jo, hain xuxen, hoixen, bukatu behar izan dunun, azkenian zeditzen ez postu batzuk, ze, klaro, hartu nitun ardura asko. Nik uste nahiko ondo eraman itula, baina bai egia da askotan kontraproduzentia dela ez, ze nik egon berdut azkenian ere lanetara setian, eta bueno, ez dikik bermino gehiotan santzian, Luis, bera, torri! Eta azkenian hasten pentsatzen ez, dekio ez dakit ahun berdugu ez dakitzer, eta, da, ber, Luis. Osa, igual ez dakite, osa, traman egon berdugu ez, eta hoi, bai, oso guztu hain dutela, eta berriro ingo nukela neregatik, binon egoista ez izan da, eurengo proiektutarako bakarrikan ardura bat hartuko dut, eta hortan murgildu. Bai, azkenean batzutan hori gertatzen da, jendea behar duzunean eta agian topatzea nola ez den hain erraza, lan askotan sartu behar zara proiektuak aurrera eraman alizateko, eta Luisi, aurten hori tokatu zaio. Bai. Proiektua, bueno, aipatu dugu ez, Oiartzungo gazte sortzaileen aldetik sortu zen, eta haien sinadurapean doa, baina laguntza gehiago ere izan dezute ez da. Bai, bueno, Oiartzungo gazte sortzaileak izan da laguntzaile handiena, eta bide batez baitare Oiartzungo udala. Pino bestaldere bai Emaus Fundazioak arropak eta utzi dizkigu. Gero pagoa nebai zerbezak eman zizkiguten, pagoa garagardoak, Ergoinen Oiartzungo Ergoien auztuan da enpresa politia. Eta gero baitare, bueno, espazioa utzi diguten beste hainbeste tokik, Oiartzungo Estarren Egoitza, Petraleku ona, Errenteiko Eliza, ez dakit bat Ogi berri ere. Ogi berrin, egia, bai. Bertan jaten eman digut eta egun askotan. Bai, hori da, bai. Baitare. Eta, bueno, aipatu ez du ez, zigi, agian ez da erraza izaten horrelako proiektu bat aurrera eramatea, batez ere jende gutxi dagoenean, ez? Bai, azkenean lan konpromesu handia eskatzen du horrelako proiektu bat aurrera eramatea, eta beti ez da erreza konpromesu hori hartu dezakeen taldea osatzea. Azkenean, bai aktore munduan edo artearen munduan askotan topatzen gea beste lanetan ere murgildu behar garela, eta orduan ez daukazuen besteko disponibilidadea. Orduan,
Bueno, eskerrak lortu dugula horako taldetxoa sortzea, eta laguntasunean lan egin alizatea, bakoitzak bere lanean edo bere zer eginetan, eta errespetuz bataren edo bestearen iritzia jarraituz, ezta? Eta, montu bat, bai, aipatu dezute, leno, draman kokatuko zenutela filma, eta aritu gera, bai organoa protagonista bat zela, Luis beste bat, baina beste pertsona bat ere egonda aktore lanetan. Bai, gure Ainoa. Ainoa Alberdi, ondila. Bai, eta goza bat izan da berarekin kontatu alizatea, oso, netzako izugarrizko plazerra izan da berarekin topo egitea, eta berarekin elkarlanean egotea zuzendari aldetik, ezta? Ze batzuetan aktore zuzendariak aktoreekin berezko kontaktua edo konexioa behar du elkarlanean zaudelako denbora osoan, eta batez ere emozio hain argiak eta indartsuak daudenean jokoan, orduan berarekin lan egitea ere oso erreza izan zait, dena jarri duelako bere aldetik, bere gorputza, izaera eta emozio guztiak, orduan Ainoa. Ikuspuntua baita, justu emantzigun laburmetraian ikuspuntu oso potente bat, zan genula, ostras, gaizkito laburmetraia. Baina, bueno, azkenian zuzendu genuen eta jarritu genuen aurrea baita. Bale, aipatzen egon gara talde bat dagoela atzetik, eta bueno, taldea ez da oso handia, baina agian aipatu nahi dezute zein izan diren parte hartzaileak. Bai, Bazpare txuletak harri dugu. Uala. Barkatu. Ez gara oso onak izenekin, baina batez ere abizenekin. Etzen duten esan behar, faltxeatu egin bar genuen. Ja, irratia gainaz da joren teratzen. Ez, bueno, baina irudian ere ikusten da mugikorrarekin zaudela, Ze irudia dago. Arrapatu gaituzte, Luis. Bueno, vale, bai, taldean eduki ditugu Amaia Bargallo, Esti Fernandez, Izar Horretegi, June Romatet, Markel Zuloaga, Marco Castillo, Nora Jauregi, Oiane Oiarzabal, Xabi Belaunzaran, Ziki, Dojerti, eta Sebastián Granda. Eta, bueno, baita ere aktore lanetan, Ainoa Alberdi. Talde txikia, baina, proiektu aurrera teatzeko behar izan dezutena. Proiektu hau... WhatsApp talde baten jende gehiago eromena da, Así que, perfecto. Nahikoa. Gehiago ez. Nahikoa eromen egon da. Horregatik. Eta, polita izan dela aipatu ez dute behin baino gehiagotan, baina atentzioguneak ere biziko zenituzten, ez da? Bai, noski, beti perfekzioaren bila zoazenean edo azkenean bakoitzak bere aldetikan dena eman nahi du, orduan, hor bai daude, ordua badoa, bukatu behar dugu estena honekin, baina argia gehiagizkoa da, edo persiana jetxi behar dugu eta ataska huinda, ezin dugu jetxi, nola ingo dugu hau. Orduan, badaude gauza batzuk ezin dituzuna kontrolatu eta momentuan zaudenean, konpondu behar diala, orduan, baina hala ere, gura artean behintzat tentsio handirik ez da egon. Eta proiektu hau ikusteko aukera izango dugu datorren larun batean. Metraiak orain sortu berri den lehen edizioa izango da. Nolatan sortu da jaialdia? Azkenian pixka bat izan da, gure labur metraia sortze honen aitzakia bezala, ez? Esaten genuen, jaketa labur metrai bat proiektatu nahi dugun, zertikan ez aprobetxatu, oi hartzen gotala jere diru laguntza pixka gehiago eskatu, eta baitare zukai batu dezun laburmetraien mundu prekario hontan ebai, ja sortuta dauden lanei, diru saritxo bat eman baitare ez. Eta pixka gaitzaki hortan sortu zen ideia hau, eta hoxen, egongo da alde batetikan guk sortu dugun laburmetraia ikusgai, eta bestalde beste 3 film laburre egongo dia baitare, hautatuak izan dira, ereki genuen deialdia, eta hoxe jaso ditugu hainbat laburmetrai. Ez dugu asko zabaldu, minio 12 bat jaso genitun, egia esan kopuru polita. Euskaraz eginikoak. Hoi da garantzitsua euskaraz eginiko laburmetraiak. Eta baietatikan aukeratu berri izan ditugu pena hondiz 3, ze egia esan kalidade honazon, eta hoxe 4 horiek ikusteko aukera egongo da.
Eta oaintxo bertan azpimarratu zigik nire urrengo galdera justu. Garrantzia eman diozute euskaraz izateari eta beharrezkoa izan behar zuen, ez da? Bai, azkenian, Oiartzungo Gazte sortzaile, orgasmo sortzaile taldeantzako euskera da oinarri argilenetako bat, feminismoak egin batea, eta lehortatikan, bai, nahi genula euskaraz izatea film laburra. Eta, bide berez, esan dezakegu baitare, nahi gaba izan den arren, taldekidean, eunekoa oin ez dut kalkulatuko. Lau mutil daudela eta 8 neska eta ere bai saiatzen gela kontzientzia jartzen hortan. Gizon bat hitz egiten honen inguruan, pixkat ezki, pero esan zuk. Eske esan dugu lehen ere Luisei protagonismoa gustatzen zen. Kontrakoa gezki pasteut. Ez, baina bai izan da, eta komentatu genuen gaina lehenengo egunetan, nola postasun handiz geundela, taldean gehiengoak emakumeak ginelako, batez ere askotan ikusten dugulako bai tekniko munduan, eta gehiengoak gizonezkoak direla, eta aurten behintzat proiektu honetan lan horietan gehiengoak emakumeak izatea guretzako garrantzitsua izan da. Aipatu behar da, euskeraz izan den arren, proiektuan bai izan degula kideren bat ez dakiena euskaraz eta moldatu behar izan duena gure gana, ez delako hemengoa. Bai, noski, baina, egia da, ez dela arazo handi bat izan, azken finean berak ere bazekien pixka bat norantza zijoan, eta zergatik ari ginen euskeraz, eta guztiz ulertzen zuen ala izatea, eta berak egin du askotan alegina, bera ere ulertarazteko, eta gurekin, naiz eta euskaraz, eta euskarazko testu batekin lanean egon, jakiteko zertan ari ginen, edo, zeintzen egin beharra. Bai, eta errespetu guztiakin gaina, nik behin edo behin askotan euskeraz hitz egiteko joeranekan, eta, klaro, behak itzun ulertzen, eta orduan konturatzen nintzenan, esaten nion, Marco, perdóname, eta esaten zian, no, si es tu idioma, tu habla como que tan, pues eskerrik asko, eskerrik asko. Eta bai, Sebastian, Madriletik eduki dugu koloria egiten, ez dugu behakin harreman zuzenik eduki, bino baitare bi pertsona genitun, Euskal Herrikoak ez zienak, eta orduan, bai izan dela pixka bat, obstakulua, bezala, baina, traba bat zela, baina, oso ongi jundena. Eta, bukatze aldera, galdera da, ea urrengo pausoak zein izango diren, labur honekin nora joateko asma dagoen, eta besterik etorriko den. Egia esan, sortutako taldeakin oso gustora egon geha, eta bai aigeala pentsatzen urrengo urteako beste proiektu bat zabaltzia, beste film laburtxo bat. Ideiak daude, bazpare ez ditugu esango, gero esandako hor gelditzen da, eta hoxen, bai Metraiak festivalan inguruan nahiko genukela, datorren urtean bai segitzia aurrea festivalakin, eta hoxe, momentuz, bai, ideiak proiektatzen, etorkizunea. Bai, eta Zamaren inguruan, espero dugu pixka bat zabaldu alizatea, eta larun bat ontan bere ibilbidea hastea ere. Nik esango dut, nik ere hori nahiko nuke ez da proiektuko kide izan. Zer esango dezu bai. Ez, eskerrik asko benetan proiektua ona ekartzeagatik, eta jaialdi honen lehenen etapa hasi dela eta kontatzeagatik, espero dut urte luzez hasiko dela hau martxan egoten, eta hori, ni esker eta plazer bat izan dela hemen eukitzea, Zig eta Arbix. Guria, plazerra, eskerrik asko. Bai, zuei eskerrik asko. Hummed and bitter dreams grow, heart locked in a Gran Torino. It beats a lonely rhythm. Gramofonoa, Estitzu Pinatxorekin. It beats a lonely rhythm all night long. It beats a lonely rhythm.
zinema aipatu dugu, eta orain 7. arte gisa deituriko horretan, dituen urte guztiak oztopo izan gabe, Hollywoodeko izar izaten jarraitzen duen gizon bat. Gaur urteak betetzen ari delako baita ere Clint Eastwood, kantu honen egilea, eta hasierako zati honetan ahots urratu horrekin aditu duguna. Gran Torino pelikularako idatzitako abesti eder honetan Jamie Cullum laguntzarekin. Realign all the stars above my head. The warning signs travel far. I drink instead on my own. Know how I've known. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gran Torino, whistling another tired song. Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem. Gustora egon gora gaur gure konbidatuekin hizketan, baina arratsaldeko 6 gainean ditugu eta agur esan bar diogu bigarren kafeari. Agur. Agur bigarren kafea. Agur. Bigarren kafeari bakarrik esango diogu agur. Bai, bakarrik bigarren kafeari. Ez baina agur ez bihar arte. Agur, bihar arte bigarren kafea. Hori da, que bolita. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos. Eta ze polita den butxakas hitza, Hori, bihar arte gure entzule guztiei, baina hemen izango gara bihar egunero bezala, naiz irratzian, arratsaldeko 4:05, naiz eta Junek dioen bera ez dela egongo. Sentitzen dugu, June, zuregatik. Julen, zertzara egongo ez da ere? Baina ni hemen izango nauzue, bueltan izango da Inigo Asensio Elurbide, eta bueltan izango da Gartxotun Zain Letona, eta ez dakizue ze sorpresatxoa prestatu dugun biharko. Beraz, esan bezala, egonadi naiz irratian arratsaldeko 4:05, bigarren kafea. Lehenengo kafea esnatzeko eta bigarrena gozatzeko. El meu secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Atalontan, bertako laborantzaz, bertako elikagai ekoizpenaz arituko gara. Kilometro zero kontzeptuak oso ezagunak dira, bertatik bertara. Baina zein da bertako laborarien egoera? Edo gure etxeetan zer da jartzen dugun elikagaia? Bertakoa? Guzti horretaz, hitz egiteko, erreportaje interesgarri bat ekartzen dizuegu. Noski beti bezala, gogo eta interesgarriz osatutako solasaldi bat, eta bukatzeko Koldo Garziaren errezeta ezin hobeago bat. Beraz, badakizue ongi etorri, denon topaleku den geltoki honetara. Agur Benur, gero arte Bonaparte. Esaten zuenetakoa baldin bazara, orain mugikorrari begiratu eta agur patata eta kaixo pepino esan beharko zenuke. Estrenatu mugikorra prezio ezin hobean Euskaltelen bezero izate hutsagatik. Samsung 5G hau adibidez, hilean euro bakar bat ordainduta 2 urtez. Eta gero estrenatu berriz pepino bat.
Ikastoleen elkarteak joan den astean iragarri zuen Koldo Tellituk elkarteko lehendakari lanak utziko zituela 14 urteko ibilbidearen ostean. Atzo, Artezkaritza Kontseilua bildu zen eta bertan erabaki zuten nork hartuko duen lekukoa. Nekane Artola izango da aurrerantzean ikastolen elkarteko lehendakaria. Artola Lezokoa da eta 1975ean jaio zen. Ikastolen elkarteko lehendakari lanak hartu aurretik kilometroak kultur erakundeko lehendakaria eta ikastolen elkarteko lehendakari ordea izana da. Artezkaritza Kontseiluko beste kargu batzuk ere berritu dituzte. Arratsaldeon, zaharren egoitzetako egoerak kezka handiak eragin zituen COVID-19 pandemian. Gaitza bereziki erasokorra izan zen adinekoekin eta haren ondorioak larriak izan ziren egoitzetan. Hegoaldeko zahar etxeetan gutxienez 1080 egoiliar hil zituen 2020ko martxoaren 1-tik 2023ko irailaren 11 bitartean. Bakarrik hil behar izan zuten askok eta egoiliarria denek hilabeteak egin zituzten bakartuta. Gaur, Eusko Jaurlaritzako Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiken sailburu Nerea Melgosak zaharetxeak arautzeko dekretua birmoldatzeko agindua onartu du. Egin duten testuan badira aldaketa. Zaharetxetako moduluek esaterako gehienez ere 25 egoiliarrek izan beharko dute eta harta zuzena ematen duten langileen ratioa 15% handituko da. Egoitza berriei ere jarri nahi izan zaie muga. 150 egoiliar baino gehiago ezingo dituzte hartu. Zaharretxeetarako Jaurlaritzaren dekretua aurrerakoaren antzekoa dela ere esan dute egoiliarren senideek. Eta lan gatazketan Michelin enpresako zuzendaritzak lan hitzarmena negoziatzeko bilera deitu du. Astearte honetan, Gasteizko lantegiko sindikatuak eta zuzendaritza Burgosen bildu dira berriro hitzarmena negoziatzeko. Astelehenean Gasteizen 4. greba eguna egin zuten langileek eta era berean Espainiar estatuko lantegi guztietan greba eguna egin zuten. Azken proposamena baztertu ondoren, sindikatuek negoziatzeko prestutasuna iragarri dute ordea. Zuzendaritzak prozesua blokeatzen badu aurreikusita daude beste 2 greba egun ekainaren 19 eta 20an zuzen ere. Eta politika arloan, Nafarroan geroz eta gutxiago falta da gobernuen osaketarako. Leire Martínez. Hortziralean osatuko da Nafarroko parlamentua eta hauteskundeak izan zirenetik negoziaketa betean jarraitzen dute alderdiek. Negoziaketa txandaren 2. bueltan berriz gaur PSN EH Bildurekin bilduko da, baina PSNren arabera protokolozko bilera izanen da gaurkoa. Iruñeko udalari dagokionez larunbatean eratuko da eta Nafarroako parlamentuaren antza izanen du. PSNek betoa mantentzen dio EH Bilduri eta Joseba Siron atzo prentsaurreko batean adierazi zuen akordiorik lortzen ez badute eskuinak gobernatuko duela berriz Iruñean. Gogora dezagun EH Bildu izan dela indar aurrerakoien artean bozka gehien lortu dituen alderdia. 130%ko bozkekin. Eta naiz eta orain arte elkarrekin lan egin duten, PSNek ez du haiekin taldea osatu nahi. Printzipio demokratikoa errespeta dezan eskatu zuen atzo beraz Joseba Asironek. A nuestro entender existe solo una posibilidad real de que el día 17 exista un gobierno progresista en Pamplona, en Iruña, y pasa por abandonar cualquier tipo de veto y abrir una negociación sobre la composición y el funcionamiento del futuro gobierno municipal. Nafarroatik mugitu gabe gaurkoan ere EH Bildu PSNrekin bildu da. Laura Aznalek esan du, EH Bildu Nafarroako parlamentuko 3. indar politikoa dela eta Nafarroako lehen indar municipalista. Eskuinaren zaratago hitz egiteko eta adosteko prest daudela ere berretsi du. Horrez gain, Ramon Alzorriz ere mintzatu da hedabideetan. Horregatik, eskuinaren zarataz haratago, hitz egiteko eta adosteko gure prestutasuna
berresten dugu gaur ere. Era berean, Txibiteri Nafarroko gobernuaren lidergoa dagokion bezala, PSN lehen indar aurrerakoia delako, Joseba Asironi dagokio Iruñeko udalaren gobernua lideratzea. Eta bukatzeko, guretzat lehentasunezkoak dira edukiak. Herritarren eskubideak eta ongizatea, zerbitzu publikoen defentsa, Nafar guztion ongiaren defentsa, gutxi batzuen privilegioen gainetik. Les hemos dicho claramente que queremos liderar el próximo gobierno de Navarra con María Chivite a la cabeza y que lo queremos hacer conjuntamente con nuestros socios actuales, con Geroa Bai y con Contigo Zurekin, y que no vamos a negociar ningún gobierno con ellos ni van a entrar en el gobierno de Navarra. Eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ekonomia espero baino gehiago hasiko da urte amaierarako. Eusko Jaurlaritzak hazkunde aurreikuspena berrikusi du eta uste du igoera 10% gehiagokoa izango dela, barne produktu gordinaren 1,6 koraino helduko da. Gainera, gobernuak iritzi dio ekonomiak hobera egingo duelako aurreikuspenek lan merkatua hauspotuko dutela, aurten 11.000 lanpostu sortuko direla espero du. Gobernu Kontseiluak gaur onartu ditu 2024ko Euskadiko aurrekontuen gidalerroak. Hain zuzen, legegintzaldi honetako azken aurrekontua izango da honako hau. Horrela, Euskal kontuen planteamendu estrategikoak susperraldi ekonomikoa sendotzea du helburu. Pandemiaren eta munduko ziurgabetasunen ondoren, garapen ekonomiko jasangarria eta kalitatezko enplegua bermatzeko, herritarren ongizatea eta bizi kalitatea ziurtatzen duten politika sozial sendoekin batera erronka demografikoari aurre eginez eta gazteriaren aldeko apostua eginez. Eta kulturan, Nafarroa oinez jaialdiko kantua eta bideoklipa gaur aurkeztu dute. Etxarri Aranatzen izango da urriaren 8an, Leire Martínez. Nafarra osoan bai izena du aurtengo Nafarro oinezeko abestiak. Musika Joseba Tapiak egin du eta letra berriz Maialen Artzaiusek idatzi du. Kantariak Olai Entziarte, Nerea Erbiti, Maider Ansa, Leire Letu eta Kristina Arantzabe izan dira. Abestiaren gakoa zonifikazioa salatzea eta euskararen ofizialtasuna aldarrikatzea Nafarra osoan. Bideokliparekin batera, oinezeko txokoaren kontzertuak ere iragarri dituzte. Horien artean, Brigade Loko, Sofokaos, Nafarroa 1912, Onkixin, Ixa Xakara, DJ Bull edo Baietz taldeak izanen dira. Eta bukatzeko, ezantzi Nafarro oinezeko hitzordua urriaren 8an izanen dela Etxarri Aranatzen. Mezua garbia da, bai? Nafarroa osoan euskara ofiziala izan nahi dugu. Eta letran ageri den bai eta ez jokoarekin Nafarroaren zonifikazioa eta banaketa salatu nahi dira. Doinu dantzagarriak dira, niretzat oso Joseba Tapia ere da, entzun dut oso atzetik, nahiz eta berak ez abestu, bai arreglak eta bai melodiak sortzeko era oso bereizgarriak dira guretzat. Egia da, entzun duzula bitan eta sartzen zaizula barruraino eta nahiz eta ez gogoratu letra osoaz, estribilloa oso joko polita iruditzen zait eta hori iruditzen zait kristana bestia. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Nekane Artola izango da ikastolen elkarteko lehendakari berria. Lehendakaria ez ezik, lehendakari ordea eta idazkaria ere aldatuko dituzte. Erik Etxart eta Unai Mendizabal izango dira urrenez urren.
Zahar etxeetan langileen ratioa 15% handitzeko dekretua ondu du Jaurlaritzak. COVID-19 izurriak ondorio gaiztoak izan zituen egoitzetan eta hilabete haietan ikusitako gabeziak aintzat hartuta arloa arautzeko dekretu berri bat proposatu dute. Aldaketak egingo ditu Jaurlaritzak zahar egoitzetan. Pandemiak agerian utzitako egoera kritikoaren ondorioz, senideek eta langileek behin eta berriz egindako aldarrikapenen ondoren lakoak egoitzei buruzko beste dekretu bat iragarri du. Dekretuaren arabera, 150 egoiliar egongo dira gehienez egoitza bakoitzean. Laguntza plan personalizatuak bultzatuko dira, zuzeneko harretako langileen ratioak 1,5 handituko dira, eta gelak handiagoak izango dira besteak beste. Dekretua Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 450 egoitzari eragingo die eta 6 urte izango dituzte erreforma horiek egiteko. Erresidentziak 3 urtean behin ebaluatuko dira modu integralean. Hala ere, dekretuak bereizketa egiten du, oraindik eraiki gabe daudenen eta egun zabelik daudenen zentroen artean. Edonolare testua 2021an hasi zen parte hartze publikoko prozesu baten ondoren sortu da. Erabiltzailei, familiei, profesionalei eta sindikatuei zuzenduta besteak beste. Baina aurretik pandemiak areagotu eta kalera atera zuen egoiliarren, senideen eta langileen ezinegona. Arreta tamalgarri zein horregatik. Izan ere, Jaurlaritzaren txosten batek egiaztatu zuen langile gutxiago zeuden zentroetan egoiliar gehiago hil zirela. Sektoreko langileek greba indartsuak egin dituzte azken urteotan herrialde guztietan, eta lan baldintza eta arreta hobeak eskatu dituzte. Eta horien ondorioa izan dira lanitunak berritzea batetik eta aipatutako dekretu berria bestetik. Eta langatazkekin jarraiki, Osakidetzako garbik eta langile azpikontratatuek greba mugagabean jarraitzen dute. Duela 2 hilabete baino gehiago lanuzte abiatu zuten hitzarmena betetzea eskatzeko, hau da, Osakidetzako lan baldintzekin homologatzeko. Osakidetzak garbiketarako azpikontratatzen dituen beharginek greba mugagabean jarraitzen dute. Duela 2 hilabete baino gehiago lanuzte abiatu zuten hitzarmena betetzea eskatzeko. Hau da, euren baldintzak Osakidetzako lan baldintzekin homologatzeko. Lan baldintzak Osakidetzako langileekin homologatzea helburu duten ituna lortu nahi dute. Izan ere, salatzen dutenez, baldintza horiek adostu zituzten sindikatuek, enpresarekin eta Osakidetzarekin. Baina orain Osakidetzako zuzendaritza homologazio printzipio hori hausten ari dela diote. Bien bitartean, Osakidetzaren hitzetan ez dagokio berari berea ez den pertsonalaren lan baldintzak negoziatzea. Eta adierazpen horien aurrean, langileek kritikatzen dutenez, Osakidetzako zuzendaritzak ez di erantzunik ematen, beste alde batera begiratzen du, eskuak garbitzen ditu eta langilei ez die jaramonik egiten. Sindikatuek azaltzen dutenez, langileak enpresek kontratatu arren, Osakidetzak du ardura hitzarmena betetzen dela bermatzeko, berak ere adostu zuelako hasierako dokumentu hori. Eta Asunción klinikako langileek 24 orduko kanpaldia egin dute Tolosako Trianguloa plazan. 2021etik geldituta dute lan hitzarmena eta protestarekin astean 35 orduz lan egitea galdegin dute eta soldatak KPIaren arabera igotzea. 100 langile inguruk parte hartu dute txandaka. Eta Michelin enpresako zuzendaritzak lan hitzarmena negoziatzeko bilera deitu du. Astearte honetan, Gasteizko lantegiko sindikatuak eta zuzendaritza Burgosen bildu dira berriro hitzarmena negoziatzeko. Astelehenean Gasteizen
laugarren greba eguna egin zuten langileek eta era berean Espainiar estatuko lantegi guztietan greba eguna egin zuten. Azken proposamena baztertu ondoren, sindikatuek negoziatzeko prestutasuna iragarri dute, ordea zuzendaritzak prozesua blokeatzen badu aurreikusita daude beste 2 greba egun, ekainaren 19 eta 20. Asteleen honetan Gasteizko lantegiko langileek laugarren greba eguna egin zuten. Lanuzteek 185eko jarraipena izan zuten. Gauzak horrela, ELA, LAB, PSK eta CGT sindikatuek hasieran deitutako greba, orain ere Comisiones Obreras UGT, CESIF eta CCM sindikatuek babesten dute. Zuzendaritzak egindako azken proposamena baztertu zuten soldata igoerak ez zuelako KPIa kontuan hartzen, baizik eta enpresaren emaitzei lotutako beste aldagai bat. Gainera horrekin batera sindikatuek eskatzen dute lanaldia murriztea eta enpresaren soldata eskala bikoitzak kentzea. Zuzendaritzak aste arte honetarako lan hitzarmena negoziatzeko deia egin du Burgosen goizeko 11etan. Bilera horren ostean, sindikatuek erabaki beharko dute grebarekin zer egin. Momentuz negoziazioak aurrera egiten ez badu, aurreikusita daude 2 greba egun gehiago, hilaren 19 eta 20 hain zuzen ere. Lau greba egunetan oso jarraipen ona izan dugu eta indarrarekin goaz. Ia ber enpresak zer egiten duen, baina ez dakigu zer egingo duen, zer esango digun. Pasaden ostiralean ezetxe hemen genion eta orain ia ber zer esaten digun. Bestalde, Lasarte Oriako Michelineko lantegiko langileak euren kabuz negoziatzen ari dira. Lau greba egun egin zituzten pasaden astean, ekainaren 2tik 5. Zuzendaritzaren azken proposamenari uko egin ondoren. Langatazkekin jarraiki egun 20.000 pertsonak baino gehiago osatzen dute Bizkaiko ostalaritza sektorea, hain zuzen 3 azpisektoretako langileak dira. Jatetxe eta tabernak, hotelak eta ospitaleak eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak. Azken 3 hamarkadetan ostalaritza sektoreko lan-hitzarmena sinatzea lortu dute, baina azken urteotan akordioa berritzeko prozesuan blokeatuta daude sektorea osatzen duten langileak, sindikatuak eta patronala. Gauzak horrela, sindikatuek salatu dute pandemia hasi zenetik egoera aldatu den arren, ez dela lan-hitzarmenik berritu. Greba egun gehiago Bizkaiko ostalaritzan, ekainaren 29 eta 30 egun osoko lan uztera ditu dute sindikatuek lan hitzarmena berritu ezean. 20.000 langile baino gehiago osatzen dute Bizkaiko ostalaritza sektorea. 3 azpisektoretako langileak dira, jatetxe eta tabernak, hotelak eta ospitaleak eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak. Egun, lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute sindikatuek. Izan ere, 2020tik ituna berritu barik dago eta hori dela eta 3 urte baino gehiago daramate soldata igoera barik besteak beste. Sindikatuak eta patronalak otsailaren 6an bildu ziren azkenekoz. Horiek horrela sindikatuek salatu dute patronalak ez duela asmorik konponbide bat topatzeko. Hala, hilaren 29an eta 30an grebara deitu dute ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek eta hilabete hasieran ez bezala egun osoko grebak izango dira. Frantziako oturra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan alegia. Eta gai aldatuta atzo amaitu zituzten hezkuntza lege proiektuaren inguruan ekarpenak egiteko bilerak. Besteak beste, EIZE sare publikoko zuzendaritza elkarten federazioak eta Save the Childrenek hartu zuten parte atzoko saioan. Azken urteetan ematen ari den eskola publikoaren alduntzean sakondu nahi dugu. Behin eta berriz aldarrikatu izan dugu, hezkuntza sistemaren ardatza izan nahiak. Behartzen gaitu konpromiso hori hartzera, ariketa autoexigente baten bidez. Barne dinamikai begirako exigentzia maila hori bera, bilatzen dugu kanpoan ere. Suficientes instrumentos para que los objetivos que plantea la ley realmente se traduzcan de manera efectiva. Es importante que haya intenciones, pero también es importante que haya medidas. Bi hizkuntza ofizial, euskera eta gaztelania, eta euskera propioa ere badituela. Argitu behar da, bi ofizial eta bat propioa dugu.
Aldiz, euskara ez da bermatzen 10-tik 3 lanpostutan. Udalerri Euskaldunen mankomunitateak ikerketa batean azaldu du egoera. Udalerri Euskaldunetan ere, osasun zentroetan sarri langile euskaldunak ez daude bermatuta. Udalen eta udalerrien euskalduntzea, euskal hiztun komunitatearen ahalduntza eta sentsibilizazioa, eta udalerri euskaldunen zaintza eta garapena. 3 horiei behar bezala erantzutea, estrategikoa da UEMarentzat, udalerri euskaldunek aurrera egingo badute eta arnasguneak bizirik mantenduko baditugu. Eta atzo Donostiako Kontxako badian 14 metroko jate bat ondoratu zen, dagoeneko eraman dute konpontzera eta jada ez du hidrokarburorik isurtzen. Bandera berdea jarri da berriro ere Kontxan eta Ondarretan. Donostiako Kontxan eta Ondarretan bandera berdea jarri da berriro. Astelenean 14 metroko luzera duen jate bat ondoratu zen Kontxako badian. Barruan ez zegoen inor. Larrialdi zerbitzuak jatera iritsi zirenean hau bere itxita zegoen eta horbide bat zuen. Arratsaldean ur gainera ateratzea lortu zuten. Zehaztasunik ez, badirudi hori, zegoen itsasontzi batek ur sarrera bat izan zuen eta urperatu egin zen. Ondorioz udalak Kontxako hondartzan bandera gorria eta Ondarretako hondartzan horia jartzea erabaki zuen, badian ondoratutako jatearen hidrokarburo isuriagatik. Adirazi zutenez, hidrokarburoak isuri zituen jateak Santa Clara irlati gertu. Bainatzeko guneak ez zuen eraginik izan, baina usain handia zegoelarik etzen gomendagarria bainatzea. Eta gero barruan deposituan zuen fuedak eskape bat izan du, horrek eragin zuen atzo Kontxako hondartza itxi behar izatea. Astearte goizean Hondarribiko portura eraman dute jatea konpontzera, eta badian egin dituzten ikuskapenek erakutsi dute bainurako egoera egokia dela berriro. Hondarribira eraman dute jada, eta azken urraren kalitatearen analiziek eman duten emaitza ikusita ona izan da, eta bandera berdea dago, jadanik Kontxan. Orain xehetasun gehiagorekin aztertu beharko dute zer den gertatu dena. Momentuz behintzat bandera berdea dute jada Donostiako bainuzaleek. Eta Bilbon udalak kaleak berritzeko hirigintza planak gauzatu ditu. Hori bai, ekologisten arabera udalak ez ditu kontuan hartu zuhaitz osasuntzuen eta helduen mantentzelanak eta kontserbazioa. Nabarmendu dutenez, zuhaitz helduek funtsezko funtzioa betetzen dute hirietako bizitza bermatzeko. Hori hala, Deustuko auzoko bizilagunak eta ekologistak Agirre lehendakariaren etorbideko zuhaitzak moztearen aurka mobilizatu dira. Bilboko hainbat kale eta auzotan hala nola Deustun, Santutxun, Txurdinagan, Indautxun edo Basurtun zuhaitzak mozten ari dira, kaleak berritu eta hirigintza planak gauzatuz. Udalak Twitter sare sozialean duen kontu ofizialaren bidez adierazi duenez, Agirre lehendakariaren etorbidean zuhaiztea aldatzen ari dira kalea berritzeko lanak aprobetxatuz. Gaineratu du egoera txarrean zeudela, sustraiak batez ere, beraz segurtasun arrazoi bat dela. Hala ere erakunde ekologistak zalantzan jarri du kale horretan zeuden zuhaitz guztiak gaixo daudela, eta gaineratu du orain ezinezkoa izango litzatekela hau egiaztatzea, eta mozketa honek gehiago erantzuten diola kalea berritzari zuhaitzen osasunari baino. Ekologisten arabera zuhaitz osasuntxuen eta helduen mantentzelanak eta kontserbazioa kontuan hartu gabe moztu dituzte. Hain justu lehendakari Agirre kalean Deustu auzoan 128 zuhaitz moztearen berri eman dute.
Zuaitzi gabeko itorbidearen irudi txundigarriek inguruko bizilagunak asaldatu dituzte, eta elkarretaratze egin dute zuaitz mozketa horien aurka. Urteetan espaloiei itzala eta edertasun eman dietela argudiatuta. Udalak euren egitasmoak berrazter ditzan eskatu dute, espezie autoktonoen landaketa sustatzeko eta kaleak berritzeko edo egokitzeko planetan zuaitzen presentzia nabarmena duten eremuak jartzeko. Eremu bakoitzeko beharretara ondoen egokitzen den espezie autoktonoa bilatuz. Eta gertukoek gaur emango diote azken agurra Silvio Berlusconi Italiako lehen ministro ohia izandakoari. 86 urterekin hil zen atzo, astelenarekin Milango San Rafael ospitalean. Hilkapera gaur irekiko dute, ez da bere telebista Mediaseten Milango egoitzan izango. Aurreikusi bezala ordena publikoko arazoak direla eta. Estatu hileta bihar asteazkenarekin izango da arratsaldeko 3 Milango katedralean. Eta kultura arloan ostegunean hasiko da azken arrok jaialdiaren 21. edizioa Gasteizen. Lerro artean irakurtzen dena ez da bai da esan gabe gelditzen dena zer da gabezi hori espada dena ez dudana zidatzi du. Eta Araban ere dagoeneko jakina da nortzuk jasoko dituzten 2022ko urrezko Zeledonen sariak. Gorka Ortiz de Urbina, gaur egungo Zeledon, eta Elisa Rueda poeta hain zuzen ere. No sé, a mí me parecía, es que me parece tanto que no, jamás había pensado que pudiera ser. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Eiderren betidanik abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian dituzuela eskuragarri. Gero arte. Momentu honen engatik askoak gora elkarrekin betidanik amaieran aztu nahi ez duzunaren
Jarraian, Basaburua bailara joango gara landa eremuko aktibitate sozialei auspoa ematen dien proiektu bat ezagutzera. Ernaizu kooperatiba bidez 11 ekimen abiarazten dituzte, tartean Apeztegiko ostatua. Virginia Gerendiarain kideak emango dizkigu azalpen zehatzak. Eta amaitzeko berriz, elkainean sartu bezala egingo diegu harrera, honetara ezkero galtza motzetan ibiliko den kauboiari. Euskal Herriko Musker Berdearen ibilera internazionalari helduko diegu, botak lokatzetan atalean Iñaki Sanz Azkuerekin. Hasiko gara, ezta, hauxe da Gelditu Makinak saioaren 3. denboraldiko 34. atala. Jada entzungai duzue Gelditu Makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Burdindegi honek zelai artifizial eta konposite lurzoruko sorta handia dauka askotariko terrazetarako. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena, lorategiko ekipamenduetan, hidrogarbigailuetan, kanpoko argiztapenean. Bai, Alkainen! Arratsaldeko 6:33 minutu ongi iruditzen bazaizue ekingo diogu Azal Digitalen errepasoari eta beti bezala etxetik abiatuko dugu naiz.eusen atari digitala errepasatuz. Bertan, politikarenak baita ere arlo sozialetik eratorretako albisteak, ertzainen, barne, gatazkarenak eta musika kontuak baitere. Banan joango gara, politikaz esatea, gauzak berdintxuk gelditu direla EH Bildu eta PSN-ren arteko lehen bileraren ostean. Hala dirudi behintzat, bi aldek egindako adierazpenen ostean. Alde batetik EH Bilduk esan du baietz eskua luzatuta duela eta hien helburu nagusia beti izango dela. Eskuina, gobernuetatik kanpo uztea, baina era berean esan dute herritarrek erabakitakoa errespetatu behar dela hemenka, tartean baita Iruñen ere, eta gobernura begira babes bat, ala ez babes bat, abstentzio bat, ala ez abstentzio bat, helburua izango dela beti EH Bildurekin edukiak eta Nafar herritarren ongizatea hobetzea. Ikusteke zertan gelditzen da, baina une honetan ez dirudiez bi aldeen artean inolako akordiorik posible denik bereziki PSN-ekoek tematuta jarraitzen dutelako euren betuarekin. Berritasunak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako erresidentzietan 150 erresidente izango direlako, gehienez ere egoiliar eta gelak handiagoak izango direlako. Hori dena lakoak erresidentziai begira lantzen ari den dekretu berriaren arabera. Ikusiko dugu nola egikarizatzen den dekretu hau datozen hilabeteetan. Eta baita ertzain jubilatuen azken salaketa. Lerro ez sindikalaren kontra egin dutelako gaur eta esan diete kalte egiten diotela euren jarrerarekin erakundeari, ertzaintzari orokorrean. Nolabait eskatu dute jerarkia berriz ere bermatu behar dela ertzaintzaren baitan. Esan dizuegu baita ere musikarenak aipatu behar genituelak eta zentzorretan esatea alde batetik Manu Txaok arrasaten emango duen kontzerturako sarrera berriak salgai daudela dagoeneko eta badakigula zein den aurtengo Nafarroa oinezen abestia. Nafarroa osoan bai, hori tituloa eta helburu bakar batekin, zonifikazioarekin amaitzea eta euskara ofizializando dira Nafarroa osoan. Berriarekin jarraituz, esan behar, antzeko albiste bat dugula nabarmen gaiun honetan zahar etxetako Jaurlaritzaren dekretua aurrekoaren antzekoa dela esan dutelako egoiliarren senidek. Alegia hauek ez dutela inolako aldaketarik sumatu eta ez dute uste egiturazkoak diren arazoak aldatuko direnik. Beste izen propio bat entzule, Nekane Artola Pasaia Lezo Lizeoko ordezkaria izango delako ikastolen elkarteko trantsizioko lehendakaria. Hala ebatzi dute erakundearen baitan eta esango dugu urrengo urtean egingo duten batzarren arte Artolak eta baita trantsizioko beste talde batek gidatuko dutela Euskal Herriko ikastolen elkartea. Baita ere kontu interesgarri bat Juanjo Zubiria zegoelako realaren zale batekin Sorian
faxisten jipoi baten ondorioz konorterik gabe gelditu eta koman gelditu zenean. Juanjo Zubiria bere biktima honen laguna da eta berriarekin hitz egin du. Dio, Katalanen aurkako faxisten eraso bat izan zela hori eta erdian euskaldun bat harrapatu zutela. Eta Bizkaian itxiko du gaurko azal digitalen errepasoa, EAJak salaketa bandia egin duelako berriki, zehazki egotzi diote Espainiako gobernuari ez dituela eman beharreko Europe Next Generation funtsak, Europako funts famatoiek eman, eta zehazki 656 milioi euroren banaketatik kanpo utzi dutela Lakuako gobernua. Pentsa une honetan ekoiko dezuela, informazio gehiago aipatu edabidean, deia.eusen, eta azkar batean baitere esatea entzule, nola... Bai, berkatu, momentu batez arazo txikiat izan dugu pantaiarekin, hori konponduta, BBK Livearenak ere albiste honetan deiaren azalean, dagoeneko hasi direlako motoreak berotzen eta horren aurrekari gisa aste honetan bertan Bilboko Basurton kontzertuak eskainiko dira BBK Live jaialdiaren baitan. Baduzuela, plan bat asteburu honetarako nahi izanez gero. Arratsaldeko 6:38 onaino gaurko azal digitalen errepasoa. Bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Irratian, Egoi Belategi. Arratsaleko 6:39 atzokoan azaldu genizuen noski, Silvio Berlusconi zendu zela atzoko egunez 86 urte zituela zalantzarik gabe, personaje atipikoa, oso polemikoa, beti epaitegien jomugan, beti mafiarengandik neko gertu ere, eta beti ere milioika italiarren babesarekin esan behar. Batira atzokoan azaldu genizuen Silvio Berlusconi zendu dela jarraian, haren bizitzaren errepasoa egingo dugu berak esandako hainbat esaldi famaturen bitartez. Horretarako gaur goizean Alessandro Rutarekin hitz egiteko aukera izan dugu. Berlusconi da Mussoliniren ondoren azken 100 urteetako Italiako personarik ez